Bueno, eguerdi on, azken berria, Orellanarena, horretaz zer? Ja lehenengotatik jakin zan, ez? Dute etorri zan, eta lortzen bagenuen mantentzie lehenengo mailan, erosi izan, ez? Eta bueno, ja, hein ja, klaru, eta ja Eibarko jokalaria da, ez? Pentsau beste urte bi pentsau diela, ez? Neguen egin genuen, ni pentsau ondo aprobetxaute dauela hau fitxaje hau, ze ez da bakarrik 6 hilabeterako, ni pentsau gauza asko emon ahal dabela, ez, klubai, eta ni pentsau jokalari ona dala. Beldurraren klausula zeukan ipinita, ala ez? Bueno, ni pentsau oin ahal dabela jokatu, ez? Ez dakit zelan egon zan, baina bai, oin ahal dau jokatu, ze gurie da, ordaindu da, orduen ja, horrek ez deko zer ikusirik, ez? Guk mantendu ga, kluek, ordaindu egin jau, eta nik pentsau oin ja Valentziak ezin dago esan zer, eta, bueno, nik pintzen bot, etorriko da, viajera, eta pintzen bot jokatu ingo da. Partiduari begira, zelan motibatu jokalariak? Ezagutzet gaur ontxe euki dugu, hemen bi dixue Valentzian gauzak ikusteko, eta ezautzat, ez, jokalariei, gu joten baga begiratzen aber zer pasetan dan partiduen, seguru galdu ingo gule. Joten baga konbentzi dute guk gauzak egin bihoguzela irabazteko, zeo zer aldala lortu. Ero empatau, ero irabazi, ero zeo zer, ero partidu on bat jokatu. Baina ez gaiela egon biher ikusten, ez, eurek zer egiten dabien, ze bestelan azkenien, guk, euren atzien ibili biga beti, eta eurek jokalari oso ona deke, talde oso ona da, oso ondo dabiz. Azkenengo partiduetan ez hain ondo, baina jokalari badekez eta talde ona deke, eta nik pentsa dut, gatza izango dala, baina ondo joten baga eta ondo piliten egoten baga, nik pentsa dut aukerik eukiko gule, zeo zer aterateko handik. Bueno, oin helburua euskal taldeetatik, onena izatea. Ez, bai, ze bertan da, beti ipini bida helburu baten bat, ez, zeo zer ipini bida, ze bestelan, niretzat, esan haben eta, orain dela ez dakit, hile bi erolako bat, helburu izango zala, igez egin genule, barriro errepikatu, baina ezin da, ja hori ezin da, ze horre puntuk ezin dugu zetara. Partiduak irabazi, datorren partidu irabaztie, ez? Oin domekan dekogu Valentzian kontra, hoxe partidu irabaztie. Gero, euskal taldeetatik, lehenengo geratzen baga, hobeto, ez? Baina nik esan haben be bai, baten, guraugot geratu bederatzigarren eta azkenengue, hemengo taldeetatik, eta ez, 13garren eta lehenengue, ez? Hori holan da. Bueno, eta aspaldiko galderak baduko erantzunik, ala oraindik ez? Bueno, nik esan haben, pasadan presa horrien notizia bat egongo zala, ez? Eta egon zan, ez? Bai ala ez? Bai. Bueno, igual bai, egongo da beste notizia bat, datorren astien. Ah, ez da, ez da, ez da, ez dakit hori. Bueno, baina zelan doa kontua, aurrera? Bai, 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 nik pentsa dut hor gauzela eta bai. Atzera ez dagoen sekule bez, ez? Igual egiten zan berba egun baten eta gero beste egun askotan ez da hein berba, ez? Baina ez da egon sekule bez, hor astute, ez edo tira, ez, nik pentsa dut ondo egon dala. Baina nik pentsa dut, bueno, oin, a ber, zeo zer pasetan dan. Nik ez dut esaten, esautena niri izango dan, eh? Hemen gauz, gitxi jente gitxi eta pentsetan da tabernan zerbeza bat hartzen gauzela eta, eh? Deialdixa badakagu, ez dakit Ramis eta 18 gauz. Eta bixerrez pada pasetan ezer, lesionaute dauzenak eta Charles sanzionaute, horrek geratuko die. Osea, Ramis eta jarraitzen dabe Ah, bueno, eta gero portero bat, bai, geratuko da. Bai. Gero, Ramis. Hirutik porteroa geratu da. Ramis eta Arbilla Bai, eta lesionatuta Ramis, jarraitzen Arbilla, dabe. Sergi eta Fran fuera, eta gero Charles. Charles. Azken aldi honetan ez da erraza topatzia referentzia gero partidu on bat egiteko, ez dakit ze partiduari begiratzen dotzazu jokalari esateko, ba, jokalari esateko hemendik jarraitzeko. A ber, ni pentsa dut, azkenengo partidue kanpuen ez zala, lehenengo zatixe oso ona izan zala, Espainolen kontra. Gero igual bigarrenien bajatu ginen apur bat, eta bueno, bajatu, ere eurek gora jun bier eta zeo zer egiteko, baina nik pentsa dut lehenengo zatixe oso ona izan zala, ez? Gu gure partidu jokatu genuen. Eta gero azkenengo bi partidu etxien galdu genuen bixek, nik pentsa dut hasiera txarra izan zala, baina gero partiduek ezin izan hain txarrak, ez, guretzat bai emaitza eta bai ez genuen sartu golik, eta hori nik pentsa dut txarrena guri, oraintxe bertan guretzat dala hori, kostau egiteakule gola sartzie, baina azkenean zuk gurosune eikie, zelaitzen asko egin genuen, ez? Guk eduki baloie, guk eduki egon euren zelaitzen, zentro mordo batetara, gero faltakule bai, ba, errematetie faltakule, ba, hoixe anbizinu ero, ez da, hoixe ez dakit zeo zer gola sartzeko egixe da. Nik ez dut esaten goleadora, ez? Ze azkenien goleadora, pff, zeinek sartzen dau urtero, urtero 20 gol. Jente gitxi dagoelako, ez? Baina ni pentsa dut, bestelan jokuen ez gaiela egon hain txarto, ez? Baina ni pentsa dut, azkenengo partidu, kanpuen, Espainolen kontra lehenengo zatixe oso ondo jokatu ginula, eta apurtxo bat hori izango zan, ez? Bixar ze partidu mota espero duzu? Ba, eurek azkenien die talde handi bat, ze hor goixen dauz, laugarren, entrenador onaz, jokalari oso onak, baina ez dabe emoten batzuetan, arpaixe, ez? Eurek, gustura egoten die batzuetan be bai, baloi barik. Euren atakik normalien azkarrak izaten die. Ez die izaten atake batzuk, baloi leku batetik bestera eruten, normalien, aurrera beti joeten die, ez? Eta hor ibili biga kontuz, ez? Igual, asmoa ero pentsetozu partiduen zuk dominetozule eta zuk dekozule baloi eta zuk euren zelaixen zauzela, baina eurek holan gustura egoten die, ez? Eta nik pentsa dut hor eduki biogule kontuz asko, handixe. Bueno, erderaz egin beharko dutzu galdera, ya que ez dauden inor bestela. ¿Qué pasa con el tema de Orellana? Noticia de última hora, ¿no? Sí, que es un, no, vino cedido con opción, no, opción no, con compra obligatoria. Si el club, el Eibar se queda en primera división, matemáticamente somos de primera división desde el miércoles pasado contra el Español, y bueno, y ahora ya teníamos, el club creo que tenía fecha hasta el 30 de mayo para poder hacer efectivo, la cantidad. Creo que lo ha hecho, y entonces ahora, al ser jugador nuestro, pues puede jugar sin ningún miramiento el domingo contra Valencia. ¿Tenía cláusula de miedo si no? Creo que había algo, creo que sí, creo que había algo. Y de cara al partido, ¿cómo se motiva al equipo? Mira, hoy hemos tenido, ahora justo antes de esta rueda de prensa, hemos hecho el vídeo un poco del Valencia y hemos hablado sobre ellos y ya les he dicho que está muy bien conocerles a ellos y ver lo bueno y lo malo de ellos, pero que lo principal somos nosotros, el ir convencidos de lo que hacemos. Si nosotros vamos allí a Valencia pensando que nosotros ya hemos hecho lo que tenemos que hacer y que el Valencia es muy buen equipo y que anda muy bien y jugamos a expensas de ellos, vamos a tener muy pocas opciones de ganar. Si nosotros vamos convencidos de hacer lo que creemos que tenemos que hacer, tendremos las opciones de puntuar o de ganar, ¿no? Y que creo que es lo más importante, aparte de conocer un poco al rival. ¿El nuevo objetivo, el ser el mejor equipo vasco? Creo que patiné la última vez que dije que el objetivo sería repetir lo del año pasado y no creo que es muy difícil poder conseguir eso. Ahora pongo como objetivo lo siguiente, que es el siguiente partido. No pongo nada más. Prefiero. Quedar último euskaldun, pero quedar el octavo o el noveno, que no primero y quedar el 13. Entonces, me gustaría verme la clasificación de la mitad de la tabla pa adelante, no de la mitad pa atrás. De cara al partido, la convocatoria pues bastante clara y limitada, ¿no? Sí, estamos 18 disponibles. Quitamos a los 4 lesionados, que Fran, Sergi, Ramis y Anaitz Arbilla, y quitamos a Charles sancionado, y ahora ya tenemos que descartar a un portero de los 3, y lo demás está todo hecho. Esperemos que no pase nada mañana en el entrenamiento. Bueno, después de la noticia de hoy de Orellana, falta otra. No, falta más que otra, ¿no? Yo creo que ya me imagino a lo que vienes preguntando, pero creo que hay bastante gente, ¿no?, que no tiene contrato o que incluso quieren añadir el contrato que tienen, ¿no? La semana pasada os dije que iba a haber una noticia esta semana y la hubo a principios de la semana. Igual también la semana que viene a principios puede haber alguna otra noticia. ¿La tuya? No sé, eso tampoco os dije la semana pasada y tampoco os voy a decir esta. ¿Pero cómo va? ¿Va bien o...? Joder, en euskera hemos estado como si tuviésemos una cerveza y ahora déjame en castellano que lo dejo así tal y como está. ¿Vale? ¿Vale? Venga, agur. Hobeto esan duzu euskeraz, eh? Horregatik, horregatik.